Batzuetan ispiluan begiratzen naiz, eta ez dut nire burua ikusten. Ama eta amona sukaldean daude. Amonak ez du ulertzen nor naizen. Nik badakit zer nahi dudan, baina zaila da esatea. Baina ez dut ulertzen zergatik nahi duen Iker deitzea. Baina oso txikia data. Ez dut ulertzen zergatik. Ja, da gauza bat berak eskatu duena eta guk errespetatu behar dugu. Nik ez dut horrela ikusten. Netzako txikiegia da. Bai? Leire? Bai? Bai, kaixo Garazi naiz. Ikastolati deitze dizut? Bai, zer? Bai, kontua da, zukin tartetxo baten bildu nahiko nukela, ze ekine azken aldin arraro xamar sumatzen dut, eta orduan zeirutze zaizu bihar tarte baten lauterritan gelditzen baldin bagea. Bale, Bai, bueno, umeak entregatzea ditugunean tarte baten hitz egingo dugu. Bale, oso ondo. Ados? Bai. Eskerrik asko, agur. Agur. Atxaldeon. Leire, gauzatxo bat. Gaur marrazki bat iten nahi ginala, ekinek esan dit Iker izena idazte. Amonak hori entzun zuen, ez zidan ezer esan, baina bere begiek zerbait esaten zuten. Ez dut hitz askorik esaten, baina barruan asko daukat kontatzeko. Aizue, gauzatxo bat. Entzungo diaze gauzatxo bat? Bai. Neri Andereño deitzen diazue. Baina ez zait asko gustatzen Andereño deitzea. Neri Garazi deitzea gustatzen zait. Garazi deituko diazue? Bai. Bai? Zuri izena jarriko dizut, bale? A ber, ba. Ekine. Ekine jarriko dizut? Edo beste izen bat jarriko dizut? Iker. Iker jarriko dizut? Bai? Baintxe jarriko dizut Iker, bai? Kanpinan korrika noa, aske sentitzen naiz. Amonak irribarri egiten dit, eta nirekia gordetzen du. Eta kanpinean besarkatu nau eta susurlatu dit. Hola, Iker! Ikusi ze aurkitu eten poltsikoan. Ikusi? Goratzea ezo? Orain badakin nor naizen, eta ni neu naiz.